ondoren zerbitzuen kudeaketa judikatzea, bakioko bide jakin batzuetan ibilgailuak aparkatzeko denbora mugatzeari, antolatzeari eta kontrolatzeari buruzko zerbitzua. Bueno, ekainaren batian indarrean sartzeko, bueno, momentuen prenduak onartu edoan pliegoak, onartu edoan zan pliego administratiboak eta pliego teknikoak, informazio kontratuburiaren filian ipini zirian horrek deialdi egin zan, eta enpresa bi presentazioa. Enpresa bi diraz, bata jertzea, S.A. eta bestia da Estacionamientos y Servicios S.A. Kontratazioen maila, 2019ko apirilaren 25an batu zen, dokumentazio administratiboa zabaltzeko, zabaldua, ikusi ban, bueno, ondo, ontzat emoan hori dokumentazio administratiboa, eta bebai, gero, zabaldu eban, gero batu esan barriro, 2019ko apirilaren 30an. Hor, 30an, zabaldu eban, dokumentazio, irizpide subjektibuen bidez, aztertu behar lan, dokumentazioa zabaldu eban, eta enpresa bizena, ez daudena jertek eta estazionamendu izabitu desea, eta dokumentazioen irizpide subjektibuen bidez, egin behar lan, aztertu behar lan dokumentazioa, aparejadoriak aztertu eban, eta gero azkainik, gero txostina bebagago aparejadoina, eta azkainik kontratazio maila 2019ko maiatzaren 8an batu zen, eta, bueno, puntuak eta arabera, jertek lortu dau puntu gehien. Hau da, bai, ordune iban, izan kontratazio maila 2019ko maiatzaren 8an, mozan barrin udara eta joan txostena, eta txosten horren araberan, eba, bueno, horrek jertek lortu eban puntu behien, eta gero dokumentazioa, konkretuki horrek jertek lortu eban 16 punto, eta izan beste interesiak lortuen 11. Gero, bere segituan, bertan kontratazio maila zabalduan proposamen ekonomikoa eta proposamen ekonomikoa enpresa bizak ekuiben puntuazio horrekin, 70. Baina honek 70 punto, bakotxe 70 punto gehi bakotxak aurretik zartartuko puntuazioa batu eta jerterrek irabazi dau hori licitazioa. Eta, bueno, irabazian behar hori jerterri eskatu jakon, epeile emot jakon, bosteunekua dokumentazioen eskatzea festeko, hau da, gurean dagoela gizarte segurantza, nabala, eta, bueno, tributun zerben horreiketan egunin dagoela, presentara, eta, hori gaur, jagoa interbitu eri, hori, erabak izartzia, jartekeri adjudikatia, eta zerbitzua. Eta zerbitzua, bueno, kontratua zibotetekte kainaren batian, eta, bueno, gauta dira, guztot, ama guztia, edo biaren aztia eta azteko, zerbitzua. Ordena, zarkana dipintzen dau, hasi bihar gara, ozen, guretzen da. Isa kontratua da urte birako, eta, baina usatu dite urtez bezturteri, guztia da urte. Hau bat ez onartzen da, jertek ezeari emotia adjudikatia dearen kontua. Horrego kontua da, Ibarroko rekalde urbanizatzeko obren proiektua behin bendiko onartu para behar balitz. Beti behar José Antonio aldeko alkaunak hartutako alegazioen ganeko ebazpena hartu guztean. Eta azkenik, obrak gauzatzeko beharkoa diren ondasun eta eskubide buruzko nahi esko dezgarritzak espeditiari azikeremon. Bueno, Ibarretorre kaliko urbanen proiektua udalbatzak onartu eban, eta horrek proiektua egiteko, proiektuan erratu informazio publikoan ipinida proiektua, hogei astegunez onda proiektu informazio publiko hortako erriko taulan, erriko imunean, Bizkaiko Aldizkari ofizialean arditatu behiarkiza, eta hortik aparteka eranekanera, José Antonio aldeko ari be, entzumatizeko jako hau betalitea hori izo hogei egunekua, alegazio egin txeko, horren proiektu nara beran, gobriak
ondasun pribatueri, ondasun pribatu bilini irakit dotzo parta aldekoena, behaz hartu monak izan dugu akordio bat ealtzeko, baina ezin izan dugu du akordioetara, eta bestia da, horrena, deina, zitsu reterina, reteria ere bai, irakit garen ondasuna ere bai, egiten dut zone proiektua, baina ere gase bere momentua ere komedi juizan eta sinatu bena intamitua, eta ganera plenuak onartu dut jau itzarmena. Beraz, hori eguneko ebarruan, mutxako nahone atekoari, alegazinoiak aurkeztu da, eta berak alegazinoiak oinarritzen dino, bueno, inpesatik dut, ba, proiektua nuru badala, proiektuen dugu da, ez dut horrelako bat, honegaz, arauzu zinegaz. Eta bi dino, ez da bela onartuko terrenu okupatia por bila deitxo. Bila deitxo da, esanako espiritik imari. Bueno, esan dira du, enuridari ganian, esan dintxako, ba ez, bueno, dago, arkitektuak de momentu ere iban txostena, eta, oza, batetik, Iona ez da nuruaz, ze hori marrotuta dago eurara susiliotan hori bide hori. Hau da, bide hori badago horretu guztien da. Baina ganera, hau proiektua ez da urbanizazio urbanizazio proiektua da, proiektu garrunta, esaten da proiektu ordinario, eta esprakta zinarik espazan egongo, egon ezi, publikatzen esan izango da errorezkoa publikatiak. Esposizioi dagoen ezkero, izan egin ja, esposizio publiko esposizio publiko egin da. Eta, zehazik, ze hau proiektu oinarritzen da, hau da, egigarretasun rangintzan, hau da, zibila dira. Da, hori dago, eta hori da, jatorko zentzu da proiektuari. Ez planaren arabena, ez da, helburu ez da plana betiti, ez da, arazoi betitia. Arrandare, bete itzen dago, arkitektuak zen da, txoktenian. Hortako, hori garritik, hori garritik, ba, proiektua, egizu da. Eta bestia, bia de hecho, esaten jako, informe bai, intermituk ez dago las murik, guan hori, ba, osartzeko beritaren nuan beste barik, horreo gara, espediente bat, eta, bueno, ba, azken bat zidean, nioan gara, deskabitze espedientia, eta ezin bara, baina jorretaren du. Baina, bueno, prozedura bat dugu gara, eta prozedura ikukatzen denia, ba, intermituk esartu gara, beritaren nuan, eta horren horrein ez, ba, beharrezko kompensazioa duko gara. Horretako emiratana, eta osabena eta proiektua behitik onartu, eta hasik egin egon nahi da esko deskarritzen zebegitiari. Eta ez da egin egin. Ateko gotoak, hau bat ez. Gero, horrengo puntu bat da. Horrengo puntu bat da. 2018-2019 ikastatuek ikasturtea diagonez euskera ikastearekiko dirulaguntzaren deialdia onestea. Bueno, baina hori kontuago nartu guen duzanean, partida bat jarri den duen euskera ikastagatik dirulaguntzaren emoteko, 2000 euroko esan partida hori, eta bueno, negaz dakaguna da, dirulaguntza hori eskatu alizateko, ba, deialdiaren epea edo zabaltzea. Orduan, 2000 euro dire eta jasotzaia, bautero izana, bakion erroldatuta egon beharko dire, gutxienez 1.75 orako asistentzia izan beharko leke klasietan, eta gero, bakioko udalagaz, ezin da horie, zorrik eukin honek izango dire, baldintzak jasoa izateko. Orduan, epea egiten duguna da zabaldu, ba, publikatzen daren danetik eta urriaren batera arte. Orduan, bautera. Ben, orduan, aldeko botoak. Onartu egiten da gure, egia gisa. Eta gero, ez dira, lankiletza itzarmena hau onartu gara behar bali. Bizkaiko kurbatu dira eta bakioko udalaren artekoak, gazteri bat txeko zerbitzuak kudeatzen. Bale, bueno, hemen proposamen bat, bueno, negoziazio bat eroan dugu aurrera, bakioko udalak Bizkaiko Foru Aldundiagaz batera, ba, Urizarreta inguruan jartzen diren komunak, gure saneamientora, bueno, batez be komunok publiko horrek, dauz bideratuta, San Juanera doazen turistak,
ba, hartzeko, ez? Baina, bueno, azkenean zerbitzu publikoa da, eta dozineri ematen dutxien zerbitzu hori. Orduan, ona dakarguna da, lankidetza hitzarmen bat, Bizkaiko Foru Aldundiagaz batera, ba, komun horrek, komun publiko horrek, gure sanamentura konektatzeko. Orduan, jakina da, gure saneamentoa urte askoan arazoak emondo eskuzala, baina egindako, aurten egindako, bueno, 2018an egindako obra batzuk direla medio, ba, bueno, ikusten dugu, ba, bueno, komuna hauek dekien karga edo, ba, jasotzeko egoeran, ba, gauzela. Orduan, hemen egiten duguna da, eurek hartzen hori ez kompromiso batzuk, dala gure sarea garbitu egiten daure, gero bombak eta mantentzeko urtean behin egiten den ikuskaritza euren gain jausten da, eta guk egiten duguna da, ba, egunero, bombeo eta egin beharreko lanak, han egin beharreko lanak, ba, ba egin. Eta orduan, ba, ona dakargu, lankidetza hitzarmen dago, aprobatzeko, eta ja, alik eta ginen martxan jartzeko. Bueno, ondari izan dara, pero izan dira, gatiko gotoak, hau bat esan. Urte bat baino, oza, urte bat baino, oza, urte bat baino, oza, inoak ez baino, zebez? Urte bat baino, zebez?